zaliok. Usua, legurtian ni bertzotan hasita haitu nitu guztiak guain iazkia bertzotan? Baina broma oa, ni seguru nitxon akordatu Itzala horrekin, seguru? Bueno, bai, akordatu bai. Baina, broma gaipatuta, broma kontua ondirigan ez teu, izan ere, oker espanau 13. kopla txapelketa. Bai, aurtengoa bai. Aurten sorteko gitzaudek. 13 sorte honego txarreko, mikroak ementzat, pixka txarreko. Ez dakigu, baina, bueno. Bai, auskalo. Baina gehiagin luzau gabe hazingo gea, edo? Bai, eta guantxe fresko zaudetela lau ohar garrantzitsu goraraziko izkizugu. Lehenbizikoa, erretzia eskubide bada leku hontan, baino erre nahi estuenak ere badu eberen eskubidea. Orduan, albaldin badezu ebeintzat, saioa bukatu arte itxoin o kanpo atea erretzea. Bi, ez putuzulo onda, ez da kanpoan ere ez teu inolako eraso sexista ikon hartuko. Eta favorez, aulkilan eseita zaudestenak laga gehien berduen pertsonantzako. Hirugarrena, errespetu guztia, zordileu inguruko bizilagunai, baita bihar garbiketan jardungo dianari ere, eta da honezkio, udalak ez digunez, azpiegitura egokiri jarri, mutilan komuna ja gainezka inda omen dago, beraz, garbilak izan, eta hoxe, pentsatu bihar goizekoan gan, bale? Lau, 14. urte esamen segitze deu putuzulon, eta botatze iguen arte ez dakau juteko intentzioik, eta hori botatze bai guen. Ametsa guria dia eta kaliak bai. Bakeio luzatu gabe, honen bestian tradizioai jarraituz. Andre jaunok azal bigun eta simurtuok, azena jota erremolatxeak, bollo eta bollerak, erpinak eta erkinak. Hemen da, 13. kopla txapelketa! Ta ondo dakizuen bezala, hause izangoa kopla txapelketan funtzionamentua. 10 koplakari joko zaizkigu kopla kantatzea, hoietatik 6 pasakoia bigarren fasea, eta hoietatik 2 kantauko be buruz-burukoan. Eta aurrengo faseta nor pasatzean zuek erabakiko dezue, satorre paile batzuk badaude zuen artean, orduan dagokizuen momentuan, zuen inguruakin konsultatu, eta, motxian berso eskolako antolatzaile hemen txapelakin ikusten dituzuen hauei, lehen bailen eman zuen botua, azkarrago jondadin gaua. Hau esan da, hasi adia festa. Eta festa ez litzateke munduko festa ikonena, munduko musikaririk onenik gabe. Ez du bibolin bat, arku bat baizik eta horrekin tiratzen dizkigu zuzenean. Geziak bihotzetara Stradivariusen albotik, Jordana Otxoa! Musikaren hartzaia eta nekatzen ez den nekazaria. Soinu kutxala estantzera dator, Imanol Etxeberria! Érase un hombre a un triki pegado, edo euskeraz esaten dan bezala, trikilarekin jaio omentzan eta orduaz geroztik ez dugu bera gabe ikusi, trikilakin dator, Aratz Olaizola! Ikastolako zuzendaria, errukbilari oia eta gitar jole dotoria. Zokekin maixua dela erakuste dator, Kortxi!
Eta guain bai, gaurkoan improvisatzen arituko zaizkigun 10 koplariak aurkeztuko dizkizuegu. Komeni zaionean iparraldekoa eta komeni zaionean hegoaldekoa. Silabako txapelduna deu. Berrian iritziak idazten du Andoni Egainan azpilan. Baina gaur bere pare edo zergatik ez gainetik egoteko asmoak indator lehenengo koplakaria. Maiane Txoperena! Eneko Aritzaren oinordeko zuzena. Gaur, koplaren erreinura etorri eta arrobilan emandako maila berresteko asmoz, denok naparrak gehalako gorarestera etorri da Sarai Robles! Gabiriar polifazetikoa, autobusak egiten hasi eta guardia zibila izaterainokoa. Konpidapen egin genionetik ez du behin ere lola zain. Eta naiz eta bere ez izena pastel izan, plan bat inda etorri zaigu. Etor bedi Gorka Maiz! Arauztartza degunarren beak ere ez daki oso ondo nungoa dan. Herrioxan, ardua erate omen du, eta Bilbon kalimotxua. Apur berezia egiten aditua, eta gaurkoan ilunbeko gripiak sendatuko dituen medikua, homeopatierekin edo gabe. Anepe! Harrigarria da horren txoko txikila izateko proportzioan zenbat musikarri joko dian holtzara. Alare gure hurrengo konbidatua da musi beitze joten bakarra. Herriko embajadore jator bezala Pepe Mujikakin argazki bat atera zuen, Asier Galartza! Aitortu digu, oninfia enbeitia deitzea gustatzen zaiola. Ez du meritu makala, bere belarri txarrarekin gure doinuak saioa aurkezten baitzuen. Deskubritu arazi berri digu Jesukristo homosexuala dela. Eta zintzarria lortzea, sofatxitoa lortzea baino zailagoa izango du, onintza enbeitak! Gauza ekologikoak itaitu, batez ere patata ekologikoak. Bere ideala iukoin tapixu bat alkila du zautzan, baina kasu honetan ere ez dako hau garbi zauztarra ala arabarra dan. Julen Zulaika! Bertso eskolan beranduxiago hasiarren, bai bertsolaritzan eta bai hezkuntzan, plazaz plaza dabilen gazte zizurkindarra. Bertsozale elkarteko lankidea izana, urte batzuetan eta horrek txapelketan aurrera egiteko balio izan dio. Hala ere, hemen, beste guztiak bezala, zerotik hasi beharko du, Unai Mendizabalek! Ta aspaldiko parte zintzadriuna ez da errepikatzen bakarra izango. Baina bueno, meritoik ez di eukenduko. Hernaniti datorrela Maialen Lujanbio! Egunak agindu, eta gureak ere izango du. Gerrara dator, musika ezin egokiago hau atzean duela Aitonaren dentadurarekin eta Amonaren krotxetak janda. Eta urdai azpikuena na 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 na. Egun handietarako alkandora jazten du, baina norbaitek esan beharko dio grisak eta marroiak ez dutela kombinatzen. Kopleen azterketa ondarako. Magina batxuleta parrilan ipintzatik dator Raki Laburu!
eta behin aurkezpenak inda eta zaio puntuagarriak inazio horretikan, agur bana kantauko igue, maianetik hasita. Musika ez omen da hitzen eta desblokeatzeko eskatzen digue. Teknikariak, eskerrik asko, zuen lanagatik. Amets fabrikako engranajeak olioztatzera gato. Asko lurrean botata eta bertsolari okalare, kartelean bezain dotore gatoz, baina photoshopik gabe. Badet asto bat, badet zaldi bat, eta badauzket bi behor, benetan ondo etorko zaian gauza txiki bat bada hor. Gabon oporren bezperan, ea goitikan behan bezain beste disfrutatzen dela. Gabondan hori ederra data, ni ondo zuek zelan hor, zintzarria joten da bena baino, gogorrau jotera nator. Txapelketan kantatu nuen, ta akordatzen naiz klaro, gaurritzuli naiz pixkat zarrago, taskoz lotxagabeago. Duela 4 urte
sartu, ginen hemen gaztetxean, gaur ere okupa izan nahi nuke, baina zuen bihotzean. Zulua astindu nahian, hemen gatoz 10 gazte, beraz katiuskak da zira jantzi, eta prestatu zaitezte. Berriz hemen txegeragu, zintzarriak bi kolpe behar ditu, soinurik egingo badu. Nola genbiltzan, ilunbe eta ostilak, nahi baino antzak gehiago dezute, Zarautzek ta Donostiak. Bueno ba, hasi gaitezen kontua serio jartzen lehenengo proba puntuagarri jakin. Proba hontan, binaka kantatuko due, ofizio bat, gai bat, eman da. Beraz, lehenengo, Maiane eta Sarai, torri zaitezte. Kotxean zoazte bilok, Maiane eta Sarai. Maiane gidatzen, Aida, Aizea, eta etengabe WhatsAppez mezuak bidaltzen. Eta Sarai urduri, tentziluan zabitza. Kotxean dijoaz bilak, Maiane gidatzen eta mobile hartuta WhatsAppak bidaltzen, eta albuan Sarai urduri. Utzi izazu WhatsAppa, hori xedut kezka, joatearen helburua heltzea da eta larai, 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 heltzea da eta. Naiz eta iristeko badudan gogorik, ez didazu ematen konversaziorik, larai, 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 konversaziorik. Konversazio hori ez ematearen truk, esan zer esanetan nik idatziko dut, larai, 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 larai. Naiz eta idazteko duzun talentua, idazten hain naizena duzuk sekretua, larai, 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 duzu sekretua. Berandu baino leno sekretuak bota, hau da saltatzen duzun laugarren estopa, larai, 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 laugarren estopa.
Estopa saltatu dut egia aiama, ez duzu ongi egiten kopiloto lana, larai, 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 kopiloto lana. Eske sartu didazu jazora bioak, zertarako asmatu ziren audioak, larai, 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 ziren audioak. Audioa ona denik sarai ez dut uste, ala balitz guztia entzungo zenuke, larai, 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 entzungo zenuke. Nire ustez hori ideia ona zen, audi baten barruan audioak bidaltzen, larai, larai. Baina hemen goaz biok, 4 latas gixan, nik ere nahiko nuke audion bat izan, larai, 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 audion bat izan. Bueno, leheno ez teu esan, baina ofizioa azteko kanpaia joko deu eta bukatzeko ere bai, eta 3 minutu zaituko ja kantatzen. Etorri Gorka eta Nepe. Gorka eta Ane bizilagunak zehazte. Erropa txintxilikatzen nahi zatenian bakarrikan hitzaitezue alkarrekin. Gaurre bai, parez zaudete, arropak txintxilikatzen. Gorka eta Ane bizilaguna dira, erropa txintxilikatzen nahi dianian bakarrikan hitzaiteu elkarrekin, eta gaurre bai, parez azkau erropa txintxilikatzen. Gaur ere euria ari digu, eta gainera gogotik, labadorea ala jarri detzugin itzeiteagatik. Euria egin dula esanta, hau da bagiro nasia, orain artean enun ikusi, arazetan gaseksia. Ni ere horrela senabile, egun batzutan etxean, tangea askotan ipintzen dut bakarrik nagoenean. Nerekin hitz egin naizula eta azaldu zaigu tartean, astensorean egualdiaz hitz egiten hasten denean. Begira tanga horrekin badet, Ane ondoko trantzea, esplikatu behar didazuna zein dan aurretatzea. Atzekoa finagoa dala, jakin ezazu mutiko, eta ametsak izateai utzinik hori ez dut jantziko. Zure lekutik errezadegu horiola botatzea, asko zerrezagoa degu etiketa bat jartzea. Egia esan umore honi gaurkon heltzeko enaiz gai, arropa dena bustiko zaigu ta martxa hontan zure gai. Esan didazuna zein polita, goxoa eta epela, jakin ezazu etxean nago, tatangakin nagoela.
Politaren kontzeptua dezu, eta hau ez da eredu. Baina gorkazu nahi badezure kafea ardezakegu. Hori ere esan didazunez, hain goxo eta suabe, bat jarri dazu bero-beroa eta azukarrik gabe. Tentsioa igo dugu eta aztu dezagun trantzean, edota berriro gogoratu astensorean sartzean. Asier eta Onintza, gerturatu, mesedez. Zu Asier, takolo zea. Ta 10 urte beranduago onartu diozu Onintzari, porrotxi, seriotasun faltagatik utzi zenula taldea. Asier takolo da. Ta 10 urte beranduago onartu dio Onintzari, porrotxi, seriotasun faltagatik utzi zula taldea. 3, 2, 1, as! Birritx ta porrotx hasi zineten, ta zuen bidean txarto. Ile kolore gehiegi dira lan serio baterako. Ile kolore gehiegi dira lan serio baterako. Zu joan eta abizu denak, eta libretak asteak, igualain beste ez du balio serioa izateak. Igualain beste ez du balio serioa izateak. Serioegi ere ez dut esaten, baina zuzendu kondukta. Ala joan nintzen gure taldetik belarriak gorrituta. Ala joan nintzen gure taldetik belarriak gorrituta. 10 urtera etorri zara, zu kontu ezke urduri, eta orduan legez daukazu aurpegia txuri-txuri, eta orduan legez daukazu aurpegia txuri-txuri. 10 urtean inork ez dizu esan egia gordina, hiruko hori takolo gabe ez dela izan berdina. Hiruko hori takolo gabe ez dela izan berdina. Bakoitzak eman behar dioni, grazia eta kolorea. Marimorekin ez da berdina, baina da igual hobea. Marimorekin ez da berdina, baina da igual hobea. Baina ni lider natoa naiz da, hori da egi krudela. Ziur nirekin Iruñean be antzestuko genuela. Ziur nirekin Iruñean be antzestuko genuela. Iruñan zerbait egingo dugu, maiak tazuk nahi edo ez. Hori Holanda, katxiporreta, nire esaldia dan lez. Hori Holanda, katxiporreta, nire esaldia dan lez.
Naizta hobetu eta zabaldu zaigun euskaldun kultura, onar dezagun bengoagatik mundua pailazotu da. Onar dezagun bengoagatik mundua pailazotu da. Etorri Julen eta Unai. Zuri Julen, euritiak baratza izorra dizue gaur goizian. Iluntzeko gaur egunen egin duten kaleko galdeketa batian agertu da Unai esanez. Euri hau bergenun bestela letxugaik ez da azten. Julenei euritiak baratza izorra dizue gaur goizian. Iluntzeko gaur egunen egin duten kaleko galdeketa batian agertu da Unai izanez. Euria ibergenun, bestela letxugaik ez da azten. Euria behar gendula esaten zertan zaudezu, letxugarik ez da baina lokaz bila etorri aizu. Badun, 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 badero. Euriak letxugai ona ekarria dio berez, letxuga ura zabaita euskal zaindiak dionez, badun, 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 badero, badun, badun, badun. Euskal zaindian kontuak arren, orain ez atera, eurak etorriko aldira gaur letxugak aldatzera. Badun, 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 badero, badun, badun. Euskal zaindiko bakoitzak ditu 100 urte eta piko, ta uraza esan ezean ez dira etorriko. Badun, badun. Adinaren kontuakin hortxe dago berrik eta haiek faltarriegotikan gertuago daude eta badun, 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 badero. Arek ze koliflor aza eta ze letxuga buru, eskuk hola igurtzitzen da bilandoni aizpuru. Badun, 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 badero, badun, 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 badero. Orain etzazu aipatuzu gorren beste histori, zure bailarakoa ez alda andoni aizpuru hori. Badun, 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 badero. Andoni goierritarra da zertzabiltza esaten, letxugarik ez padezu hasi goldilua jaten. Badun, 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 badero, badun, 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 badero. Gauza bat esango dizut orain kopla bakarrean, erresegitzeiten dezu alkatxofaren aurrean. Badun, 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 badero, badun, badun. Hemen goletxuga goldio eta alkatxofan truke, gaztetxen umusarekin earki prepatzen dute. Badun, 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 badero, badun, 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 badero. Zatozte Maialen eta Agin. Maialen eta Agin bi galtzerdi zeate. Aspalditik ohe azpilan zaudete, bikoterik gabe. Maialen eta Agin bikoterik gabeko bi galtzerdi dira. Aspalditik ohe azpilan daude. 3, 2, 1.
Zuri-zuria naiz betik, urdin gorri marradetnik. Oe azpian galduta nago ni modan nengoenetik, ni modan nengoenetik. Egiten dit kutsi zuzera hemengo nagusi. Nere pareja azken urteetan zuk ez aldezu ikusi, zuk ez aldezu ikusi. Parejaren bozkarioz, lehen ze usai redioz. Usaia ere joan egiten da denboraren poderioz, denboraren poderioz. Ze amua eta ze beita, iruditzen zait gehieta. Nere pareja arropazik inan sestuan daukat deika, sestuan daukat deika. Neria eskandaluan, karasian ta uluan. 15 urte bada dagola labadorako zuluan, labadorako zuluan. Ni naiz txuri estandarra ta zuk dauzkazu bimarra. Ez algenuke bilon artian eingo pareja earra, eingo pareja earra. Baino gu gaude aparte, ze kolore, ze aldarte. Berriz aztuta gure nausia hipster bihurtzen dan arte, hipster bihurtzen dan arte. Uniberso galduan rau, hemen gaude 2, 3, 4. Nik esperantza bakarra daukat, txakurrak aterako nau, txakurrak aterako nau. Txakurrak gure lagunak, ez jantzi behar gintunak. Oe azpian gu algodoizko biko bizi alargunak, biko bizi alargunak. Ez bada txakurrei esker astintzen hainbeste bazter. Arantzadiko ikertzaliak etor dake zela laister, etor dake zela laister. Eskoba pasa ez tala 20 urte dira ala. Uste aldezu Pako Etxeberria hori etorriko dala, hori etorriko dala. Hemen dauzkagunak dramak, atxak semiak naiz amak. Lenda biziko galtzerdik gera, fosilizatu geranak, fosilizatu geranak. Eta bigarren bueltan, ebai binaka jardungo ofiziokan, rol bana eta doinua eman da. Hortako etorri Gorka eta Onintza. Gorka, zu zuhiltzailea zea, eta Onintza piromanua. Doñua, yo vendo unos ojos negros.
zabiltza. Luzean ta motxean, irumetxero badauzkat, poltsiko bakoitzean. Irumetxero dauzkazu, oida gauza edarra, baina aldiko ibili, leikezuzuk bakarra. Baina nik jakin nahi nuke, ze abizuta mezu, zuen kamioiak nola hartuko lukeen zu. Pentsa ez dizut egingo, hori egin da demanda, onintza nola hartuko do, arek esu eman da. Naizta zua ateratzen, den barrutik kanpora, nire barruan hor nonbait, beti zua egongo da. Asizera kontu oitan, ta nire noa sartzea, ezinezkoa degula, zu hori itzaltzea. Ba orduan zertarako, hainbeste kili-kili, ez gastatu hainbat energi, ezin bada itzali. Alperrik zabiltza, onintzazun erekin, zure itzaliko baizera, baldekara urekin. Años 80 hasita, autobusak erretzen, orain basoak erreta, ere naiz betetzen. Egiten dezuna ez da, inorentzat sanoa, ni ikean bezelaxe, negun piromanoa. Izketan hasi zaizunez, hemen piromanoa, zu hor zaude distraiduta, zua aurrera doa. Esan dezuna hartu dut, orainik egogoan, sarri utzi eiken diu, segun nora dijoan. Rondarekin jarraitu aurretik, ohar bat, antolatzaileen partetik, atzeko aldian nunbait burrunba sumatzen omen da, eta gorarazi gaurko protagonistak bertsolaiak diala. Zatozte, Sarai eta Julen. Rol bana bakoitzarentzat eta doinu bat. Sarai, zu grafitigilea zea. Eta Julen, brotxa lodiko pintoria. Sarai grafitigilea da eta Julen brotxa lodiko pintoria. Doinua, Aita San Miguel.
gustora nago zuk egin duzun artelanari begira. Gustora nago zuk egin duzun artelanari begira. Baina hain brotxa lodiarekin detaileak galtzen dira. Baina hain brotxa haundiarekin detaileak galtzen dira. Neroni ere zure lanakin nago pixkat harrituta. Neroni ere zure lanakin nago pixkat harrituta. Antzeko gauzak egiten ditut gutxiago kobratuta. Antzeko lanak egiten ditut gutxiago kobratuta. Bai gutxiago kobratzen duzu eta normala dedio. Bai gutxiago kobratzen duzu eta normala dedio. Lau brotxakada ematen ditu abstraktua dela dio. Lau brotxakada ematen ditu abstraktua dela dio. Abstratua den edota ez den alako kontu lizuna. Abstratua den edota ez den alako kontu izuna. Abstratua da nere ustetan zuri ordaintzen dizuna. Abstratua da nere ustetan zuri ordaintzen dizuna. Bion jarduna bateragarri izan daiteken einean. Bion jarduna bateragarri izan daiteken einean. Jarri zaidazu fondo txuria margotuko dut gainean. Jarri zaidazu fondo txuria margotuko dut gainean. Barkatu baino ez zait gustatu zure proposamen hori. Barkatu baina ez zait zure proposamen hori. Zuk egintzazu obra guztia, ni firmatuko detori. Zuk egintzazu obra guztia, ni firmatuko detori. Nire lanaren bekaldean sinatu nahi duzu ara. Nire lanaren bekaldean sinatu nahi duzu ara. Nola egiten da brotxa batekin marra bakar bat ote da. Nola egiten da brotxa batekin marra bakar bat ote da. Marra bakarra nahikoa ote dan ez dakit panerekiko. Marra bakarra nahikoa ote dan ez dakit panerekiko. Zure izenari aipamen egin marra bat jarri takito. Zure izenari aipamena egin marra bat jarri takito. Etorri Maian eta Maialen. Maian zu tabernari jasea, eta Maialen zu psikologua. Doinua asko irudipena du. Maian eta tabernaria da, eta Maialen psikologua. Doinua asko irudipena du. Askotan pentsatu ohi dut biok berdinak gerana. Askotan pentsatu ohi dut biok berdinak gerana. Nik ere askotan egin ohi dut psikologo lana.
nik ere askotan egin ohi dut psikologo lana. Zerbezapenetan baita beti zure aurrekoa. Zerbezapenetan baita beti zure aurrekoa. Zu psikologoa zera baina merkezurrekoa. Zu psikologoa zera baina merkezurrekoa. Mozkortzea merke ez da gaur ateratzen inola. Mozkortzea merke ez da gaur ateratzen inola. Ordun zergatik nahiago dute guztiek alkola. Ordun zergatik nahiago dute guztiek alkola. Penak astea ona baita ta hori ez da zientzia. Penak astea ona baita ta hori ez da zientzia. Nerea pazientea da zurea pazientzia. Nerea pazientea da zurea pazientzia. Jada zalantza sortu zait biok algaren lagunak. Jada zalantza sortu zait biok algaren lagunak. Nigana bidaltzen ditu konpondu ezin ditunak. Nigana bidaltzen ditu konpondu ezin ditunak. Ta bidea hor daukagu biak alkar kutsatzeko. Ta bidea hor daukagu biok alkar kutsatzeko. Whisky txupitoa ona da hor fidala bultzatzeko. Whisky txupitoa ona da hor fidala bultzatzeko. Biak batera hartzea probatua dut jadanik. Biak batera hartzea probatua dut jadanik. Ez ditu inork konpontzen ez zuk eta ez darenik. Ez ditu inork konpontzen ez zuk eta ez darenik. Eta aldiz ai eskerrak zabalik dauden tabernak. Eta aldiz ai eskerrak zabalik dauden tabernak. Bestela zeinek aditu psikologoaren penak. Bestela zeinek aditu psikologoaren penak. Urrengo bikotia, Ane eta Agin. Ane, zu, bikote heterosexual bateko gizona zea. Eta zu Agin, Satisfyer jostailua. Ane, bikote heterosexual bateko gizona da, eta Agin, Satisfyer jostailua zehaztu digute, euskaltzaindian arabera, klitorisa lastantzeko jostailu erotikoa, omen da. Doinua ere badezue, Konpostelan. Psikologoan antzera egiten dunaren truk. Psikologoan antzera egiten dunaren truk. Nik egin ezin dedana zugana bidaltzen dut.
heterosexuala jakindurian limbo. Gizon heterosexuala jakindurian limbo. Klitoria zertzan ere igualetzen dun jakingo. Xurgatzen enekila eta utzi zidaten klaro. Xurgatzen enekila eta utzi zidaten klaro. Lehen gutxi balio nun orain de gutxiago. Zenbat balio dezunzuk, ene zenbat debate. Zenbat balio dezunzuk, ene zenbat debate. Mukilak kentzeko ere igual balio nezake. Iritsiko zaizu ez izan lotxagabe. Zuri iritsiko zaizu ez izan lotxagabe. Ja Amazoneko paginan merke alditan zaude. Baina ez nazazu jarri orain zuk ni jokoan. Baina orain ez nazazu ni jarri arren jokoan. Zu zaudelako bandejan deboluziokoan. Orain hobean intzake lehen banun ulertu. Orain hobean intzake lehen banuen ulertu. Eta gaztetan nerea ez banu aski ikutu. Bibratu det ta galnezake brujula. Gehiegi bibratu det ta galnezake brujula. Aliatzerik pentsatu ote dezu sekula. Etorri Asier da Unai. Asier zu farmaziko saltzailea zea, eta Unai herriko kameilua. Doinua ran roberran. Asier farmaziko saltzailea da, eta Unai herriko gamelua. Doinua ran roberran. Abendun amaiera oidegu normala, bala ta baldakizu bilar Santo Tomas dala, ta baldakizu bilar Santo Tomas dala,
eta gurian falta zaigu materiala. Materiala falta da eginduta alde, materiala falta da eginduta alde, eingo dut segurantza sozialaren alde, zurea pagatuz da nirea de balde. Osakidetzarekin ez nazazu gogait, osakidetzarekin ez nazazu gogait, atzian segurunik badaukazu zenbait, oraindikan asmatu gabe dagun zerbait. Zuri esplikatzeko ez daukat gogorik, zuri esplikatzeko ez daukat gogorik, ta zure produktuak pena emango dit, seguruenik ez du ez da prospektori. Prospektorikan gabe egizu jaramon, prospektorikan gabe egizu jaramon, nora zure almazena seko utxa dagon, besterikan ezpada ekarri bisolbon. Hautzuriak ez dizu egin inoiz traba, hautzuriak ez dizu egin inoiz traba, kamelloen sekretua hori da behar bada, espizaren erdia espidifena da. Hori lehendikan ondo banekien jada, hori lehendikan ondo banekien jada, antimukolitiko bat ekarri ara, aixa sartu liteke horren ona bada. Aber kamello jauna baretu, baretu, aber kamello jauna baretu, baretu, ta zure produktua kolpetik merketu, bestela farmazian dauen horreri galdetu. Lehen erronda hontako azkenengo proba, binaka librian. Lehenengo bikotia, Gorka eta Julen. Bai doinua, bai gaia, zuen kontu. Hemen pasa ditugu horren beste garai, bilera luzeak ta festa luzege bai, zerbait jakitekotan zu galdetu lasai, zu galdetu lasai. Zarautzen ez da falta festa edo planik, beida galdetuko izutzuko la esanik, hemen sartu zinenen zenbat urte nitunik, zenbat urte nitunik. Barkatu baino enaiz matematikoa, neureak kontatzen badakat nahikoa, zeuk erantzun beharko galdetutakoa, galdetutakoa. 「 Galdetutakoa. 」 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 Galdetutakoa. Prospektorikan gabe egizu jaramon,
Erantzuten ezera mutiko jaioa, munduan urte pila nolako saioa, hemen sartu zinenen ez nintzan jaioa, ez nintzan jaioa. Ez omen zinean jaio zeure arabera, banik hartzen zaituzu, sartuan tankera, hain urte gutxietan asko hasi zera, asko hasi zera. Oinez ni ere nabil hemen kirritarra, baina hemen txedauket hau esan beharra. Zu gixan bizarra det, baino ez naiz hain zarra, baino ez naiz hain zarra. Beraz hasi behar dut lagunak gaztetzen, aspaldik hasi zendun hizketan ibiltzen, noiz ikasiko dezu geldirik kantatzen, geldirik kantatzen. Ni moitzeke, ni mogitzeke julen, eike aldo traba, lasai ez da beldurra eta ez da ikara, nik dauketen faioa seriekoa da, seriekoa da. Seriekoa dela ala du aipatu, baina neuk ere zerbait behar aholkatu, musikarik ez dela ez alda ohartu, ez alda ohartu. Etorri kantatzea ginta honintza. Bertso eta legebiltzar, bertso eta legebiltzar, ez minta ez aho bizar, ta orain zera gainera zu telebistako izar, zu telebistako izar, bertso eta legebiltzar. Aia ginezkerrik asko, aia ginezkerrik asko, lore asko zirelako, zuere telebistan zaude, nik eskatu nuelako, nik eskatu nuelako, aia ginezkerrik asko. Olako xia da agin, olako xia da agin, zoriontsu izan dadin, zuk eskatu nahi dezuna, eta nik albadet egin, eta nik albadet egin, olako xia da agin. Prestutasuna baleko, prestutasuna baleko, baina nago eskatzeko, badaukat satisfaierra zoriontzu izateko, zoriontzu izateko, prestutasuna baleko. Baino esazu bazpare, baino esazu bazpare, daukazula pilik gabe, nik jagin nahi dezuk zenbat dauzkazun zapata pare, zuk zenbat zapata pare, esan ezazu bazpare. Aspaldi kontauta nago, aspaldi kontauta nago, zenbakia dakit klaro, baina nik ditut pantojak, baino pare bat gehiago, baino pare bat gehiago, aspaldi kontauta nago.
Bai baino soltera data, bai baino soltera data, bizitza baten etapa, zapatak binazka dazka, ta galtzerdiak banaka. Zapatak binaka dazka, ta galtzerdiak banaka. Baina solteriaren truk, nik jatruko batzuk ditut, besterik ez dagoenean, takoiak ibiltzen ditut. Takoia erabiltzen dut, nire solteriaren truk. Hirugarren bikotia, Sarai eta Unai. Euskaltzaindia zenbat dakizun, ederra izan da lehengoa. Zara hasieran pentsatu baino intelektualagoa. Zara hasieran pentsatu baino intelektualagoa. Antiajuak jantzi orduko, itxura hori hartzen det klik. Intelektualtik batez daukat, itxura egiten badakit. Intelektualtik batez daukat, itxura egiten badakit. Betaurrekoak aipatu arren, niri sartu egin zait duda. Zizurkildarra omen da baina zegoierritarri itxura. Zizurkildarra omen da baina zegoierritarri itxura. Napar honek hartuak ditu intelektualan kontuak. Nunbait bereizten ikasi dezu Goierri Tolosakuak. Nunbait bereizten ikasi dezu Goierri Tolosakuak. Letxuga ere letxuga ez dela, lehen ikasi dut tita. Baina isilduko naiz ze hortikan, aserretuko zaizkita. Baina isilduko naiz ze hortikan, aserretuko zaizkita. Antiajukin nunbait ematen omen det intelektuala. Ta fokuakin konturatu naiz, zikin ditudala. Ta fokuakin konturatu naiz, zikin ditudala. Betaurrekoekin etorri zara, besteak gara abilak. Unai hain justu horrexegatik jantzi ditut nik lentillak. Unai hain justu horrexegatik jantzi ditut nik lentillak. Nik lentillak jazteko aspaldi ipini nuen asmua. Baino kristalak ez du zuzentzen nere astigmatismoa. Baino kristalak ez du zuzentzen nere astigmatismoa. Betaurreko berriak lortzea duzu oraintxe zioa. Hortarakore emango duta gameloaren negozioak. Hortarakore emango duta gameloaren negozioak.
Ta hurrengo bikotia Maian eta Asier. Gibelaldean ditugu bertsolari onak pila. Gibelaldean ditugu bertsolari onak pila. Baina gu ere joanen gara gaur zintzarriaren bila. Guk ere badaukagunez atzeko ekaina bertute, guk ere daukagunez atzeko ekaina bertute, harin ibilizte bestela apurtu egingo dute. Baina apurtzeko oraindik lasai badago denbora. Baina apurtzeko oraindik lasai badago denbora. Gaztetxean zintzarriduna gaztea izan beharko da. Lege horreri ez dio atzeko inork obeditu. Lege horreri ez dio atzeko inork obeditu. Kanak edukiagatik ez diezu zarra deitu. Kanak dituzte eta batzuk gainaldean ere hautsa. Kanak dituzte eta batzuk gainean baitare hautsa. Gaurkoan egin beharko dugu gubiok iraultza. Iraultza zuek denok egin eta zuen botoen kinkan. Iraultza zuek denok egin eta zuen botoen kinkan. Hauek asko entzuten dira eta gu berriz gutxitan. Ta iraultza egiteko gaztetxean gaude bingo. Ta iraultza egiteko gaztetxean gaude bingo. Udaletikan ez dute horrelakorik egingo. Ez dizuegu utziko nahi duzuena kantatzen. Ez dizuegu utziko nahi dizuena kantatzen. Segi fabrika amesten ta ametsak fabrikatzen. Lehen errondako azken bikotia, Ane eta Maialen. Aingela beroan ta aingela beltzean, zer moduz kantatzen du nork bere etxean. Berotasuna ondo igartzen da legez, ni nor naizen bakitez, ta zu nor zeran ez. Horregatik galtzar bebiak nik bustiak, gaur zure alde daude tifosi guztiak. Baina galdetegia ja prestatu dizut, Maialen akatsen bat euki behar dezuzu. Akatsak asko dauzkat bat baino gehiago, baina hoiek
horiek aurkitzen jakin beharra dago. Gaztego zinenean Bilbon zeuden gerrak, arte derrak ez dakit, baina aste ederrak. Gaia atera dezu Bilbo kontuakin, gaztego zinenean horrek eman dit min. Bada barkatu aizu, etzazu hartu zuk min, hipiagoa zinen hile motxarekin. Arte derrak hautatu nuenik jakina, ondo bizitzekona ta ez medizina. Ala aukeratuzun zentzuzko zeharo, beti pausatu zera, pausu bat aurrerago. Ta zuain gazte makarra zure Martin Sakin, ezin imaginatu bata zuriakin. Gaztetxera etorri eta saltxan sartzen, nik ere zaila daukat hau disimulatzen. Jartzen omen diezu sarri aduana, gaur etorri aldira aita eta ama. Disarrera utzita hori da egia, olako xea daukat txintxo aurpegia. Behin etorriko dira aita eta ama, ta justu tokau behar satisfaierana. Honekin bukau deu lehenengo fazia, zuen botuak eman, jaso eta zeituan hasiko dugu bigarrengoa. Bueno, hemen ditugu 6 elkatuen izenak, eta ezer baino lehen, nunbait, ez omen da hain erresa izan botua jasotzia, orduan gogoraraziko izuegu, bigarren fazian bozkatu behar dezuenok, txapel batzukin, ibiliko diala, Ekai eta Peru, botuan bila, balen? Ekin diogun ba, bigarren errondari eta sailkatuak hau esek dia, esan da bezala, 6 bertsolari. Lehenik eta behin, Asier Galartza! Bigarrena, Maialen Lujanbio! Unai Mendizabal! Ane Peñagarikano! Mariane Txoperena! Eta Agin Laburu! Eta, lanak komplikatzen jongo gea. Adi, egon honek baduta beria. Bigarren errondako lehenengo proba. Aurretik jarri izkien komplikazio ez gain, orain errimaren komplikazioa izango dute. Hemendik, errima bat aterako du, hemen bertan jartzen duen bat. Orduan, lehenengo koplako lehenengo puntua
izango da papelean tokatzen zaizuen hori. Eta saio osua puntu horren errima mantenduz egin beharko dezue. Poto egiten duna zuzenean kanporatua izango da. Frogak inazteko zatozte Asier eta Maialen. Hartu zazue bakoitzak, dagokizuen errima erakutsi nahi. Asierrena izango da bestela. Eta Maialena kopeta. Horrekin hasita, bai, gaia eta doinua eman da jardungo zeate. 5 urteko bi umedia zeate, Asier eta Maialen. Eskolan marrazki bat egiteko eskatu dizuete, haunditan izan nahi dezuenari buruz. 5 urteko bi umedia, Asier eta Maialen, eskolan marrazki bat egiteko eskatu diete, haunditan izan nahi dutenari buruz. Doinua, Gimme Hope. Nik bertsolari izan gura dut, ezin zen izan bestela, norbaiti entzun niolako behin, oso ondo bizi direla. Haunditan ze izan nahi ote dugun, eta nik beztu dut kopeta. Nik lendakari izan nahi nuke, ai, ume prodigioa naiz eta. Bestela izan boxeolari, ta aurpegian ubela. Beste aldetik ere joditu, daitekelako gibela. Ni solfeon nago 4. mailan, 5 urtekin hartu dut beta, ta orain ez dakit ze aukeratu, ai, arpa, pianoa edo trompeta. Ze izan nahi dugun 11 gauza, txikia da ikasgela, ez aldago argi gure klaseko prodigioa garela. Orain marrazkiekin bezala, gero biletez bete karpeta, 18 urterako egingo dut, ai, EAJ PNV-ko karneta. EAJ PNV zer dan ez, dakit aitak dio da ustela. Nahiago nuke harakin izan, ta zuretzat egin okela. Okela egin behar aldezu, hori litzaken ere apeta, zuri hortzak ateratzera kordea, ai galazita egongo da txuleta.
Ez da erreza 5 urterekin, tokatu zaigun papela, erabakitzen adin honekin, hasi beharko ginela. Nik 5 urtekin eman diot nere etorkizunari buelta. Hip-hop edo breakdanceren nahi nuke, ai baino amak esaten dit baleta. Hobeto duzu egin regetoia, eta dantzatu kandela, jakin ezazu gaurko gazteak, hortan aditu direla. Frakasatuak izango gara, behin 18 urte beteta, ta beste gehienak bezala joango, ai lanbide horren hilareta. Etorri Unai eta Nepe. Eta hartu bakoitzak hitz bat. Anepen hitza lana, eta Unaiena berdina. Unai, okindegi bat duzu, eta zure aizpa Ane, harrapatu duzu metro gutxira dagoen beste okindegi batian ogila erosten. Doinua, aritmetika arazoak. Beste dendako gilea gomaren berdina, beste dendako gilea gomaren berdina, obia da txapata etxian egina, obia da txapata etxian egina. Okindegi batean iten dezu lana, okindegi batean iten dezu lana, ta gaizkitezunez, banoa beste baten gana, ta gaizkitezunez, beste baten gana. Nola jandezakezu oi barra zikina, nola jandezakezu oi barra zikina, oiek porlanarekin iteue irina, oiek porlanarekin iteue irina. Bueno, etzazu montau oaingoan drama, bueno, etzazu montau oaingoan drama, berdina egiten ai baita bilgure ama, berdina egiten ai baita bilgure ama. Kompetentzian alde haudegu sorgina, kompetentzian alde haudegu sorgina, hobe familitikan joango bazina, hobe familitikan joango bazina. Batzuetan txuria integraltasana, batzuetan txuria integraltasana, pena bat masterchefa joan ez izana, pena bat masterchefa joan ez izana. Bateko sesamoazi besteko gurina,
Bateko sesamoa besteko gurina, ia hoiekin sartzen zaizun gaur pirrina, ia hoiekin sartzen zaizun gaur pirrina. Ez zaidazula bota orain zure zama, ez zaidazula bota orain zure zama, lasai erosiko det gaur kongutzat bana, lasai erosiko det gaur kongutzat bana. Familin zopako bat beti da jakina, familin zopako bat beti da jakina, etxetikan bazuaz ta erosikan pina, etxetikan bazuaz ta erosikan pina. Decepzionatu dezu aita ta amama, decepzionatu dezu aita ta amama, denda ezabaltzeko ere banizun esana, denda ezabaltzeko ere banizun esana. Gure dendako gilea eharra urdina, gure dendako gilea eharra urdina, beti jan beharko dezu zuk pan bimbo fina, beti jan beharko dezu zuk pan bimbo fina. Errezatuko dugu San Miguel Santana, errezatuko dugu Santimen Santana, ta gehiagoz saltzeko egin elkarlana, ta gehiago saltzeko egin elkarlana. Azkeneko bikotia, Maian eta Agin zatozte, eta hartzazu ebilok ontatik. Maianen hitza hasi, Aginen hitza traba, eta hause zuen gaia. Maiane, zure 3 urteko umiai gabonetan opari bakarra egitea erabaki dezu. Aurran heziketako hobia izango dalakoan. Aldatu da abenduaren 25 eta Aginek, zure amak, pakete pila bat ekarri dizkio, bilobai. Maianek bere 3 urteko umiai gabonetan opari bakarra egitea erabaki du. Aurran heziketako hobia izango dalakoan. Abenduan 25 aldatu da, eta Aginek, bere amak, pakete pila bat ekarri ditu bilobantzat. Doinua, txiribiribi, poron-ponpon. Etzaite mesedez ama, oparik iten hasi, bakarra nahi nuela nizun adierazi. Baino sonotonea da, zure amaren traba, ta beti ondo etortzen da galtzerdiak ta braga.
Etxe guztia opariz, bete egin du kasi, bere alaba entzuten ez du inoiz ikasi. Drama bat egin nahi dezu, segidezu hortara, egun batez izango zera olako portada. Etxe guztia bete du, paper eta hartazi, etxea ezin bihurtu gizarteko oasi. Alaba sortzen didazu, olakotan ikara, atrebitu hori esaten beidatuz begitara. Hori buruan nahi dizut, ama zuri itxatxi, begietara begirata nahi bazu idatzi. Baino oparirik ezetz, bota orain askara, guztien iguala zera kendu zazu maskara. Eta oiu egintare, ezin ulertarazi, nere pedagogi plana egin didazun hasi. Ba alabaren aurrian, opariak tira ba, baino ez zaizu aztuko alaban begirada. Alaban begirada da, aserre eta sasi, baina ala ere zuri egiten dizu grazi. Gure alaba biloba, hain mate degun sara, zuola ez izintudan eta normala zara. Bueno, eta bain librian aituko ja, eta hortako etorri Anepe eta Asier. Txirrina jo dute eta honetan behar da hasi, buruz bertxotan hasi eta oraindik ez dut ikasi. Errimari jarraituta zuek eskantatzen hasi, denbora justu dago ta daukagun nahiko desgrazi. Bada badun esan eta pentsatzen oidu tartekan, ez zaio zuetxalo egin ondo etortzen zaio eta.
Orain ulertu dut kolpesnik politikariena, herriari ezintzaio eman beti nahi duena. Bueno, bada zure gauzak atera behar ditut tira, musikakoa da eta Mordorren bizi da. Eta gainera atara behar dut holtzan paparra, izango naiz Mordorreko orkoa ezten bakarra. Alaxe bota du eta bere hitza da omen du, baina zu jakintzazula zure ama soilik esaten du. Uste baduzu horrek egin didala oinkili-kili, nire ama Bilbokoa da ta beraz kontu zibili. Bere etxera juteko egin didazu ofrenda, ta aizu kopla batean oso gutxik abitzen da. Berzuk ez duzu gauza hau ondo ulertu, etxera joan nahi baduzu nire amari galdetu. Ba ez didala utziko nola aurrez dakidanik, ni oso maja naiz baina gaur esandakoagatik. Berez denok dakigun esan epe oso maja dela, irabaziko du hemen, nabarida herrikoa dela. Zu herritikan herrira ibiltzen zera inkasu, eta orain herritarrik plaza hontan ez daukazu. Parkatu zuzendu behar dut nire kontrako ekintza, apoio moralerako ekarri baitut onintza. Bizkaitar petoa eta laguna ekarri bero, horri Gipuzkoar denak deitzeio gutxaketero. Librean kantatzeko bigarren bikotia, Maialen eta Maiane. Mikroraino xe igoa, argi txispa ongi doa, ai gaztetxean izango zenik, alako gabon giroa, alako gabon giroa. Hemen argi pila ara, egiten didate traba, dekorazioa osatzeko gaur, jaiotza soilik falta da, jaiotza soilik falta da. Atzea silan jarrita, naizta lurrari josita, alternatibo guziak ara, jaopariak erosita, jaopariak erosita. Naizta gauden horren kontran, gero jarrita kolokan, seguru denak ta erosita, denak Durangoko azokan, denak Durangoko azokan. Apalakantxe goitabe, euskal kulturaren labe,
zenbat liburu erosiak ta, zenbat irakurri gabe, zenbat irakurri gabe. Naizta ematen dun pena, dakigu joaten garena, Durangora guztiak jantzita modelorikan onena, modelorikan onena. Ta uda berria dala, ez udazkenan iguala, uda berrin literaturia, gure beste kapitala, gure beste kapitala. Ja kulturetak gertuko, ta ez dituzte gustuko, Maialen bide honetan joan da ez gaituzte bozkatuko, ez gaituzte bozkatuko. Pelota entzun omen du, oiek paretik hankendu, ai benetan pentsatzen deguna esango baldin bagendu, esango baldin bagendu. Ta azkeneko bikotia egin ta Unai. Bueno, hemen hasten da gure safaria, zer iruditu zaizu txikitiparian dan gaurko afaria. Mai gaina zeguen oso dotoria, aurpegira hilo zai txikitin parian bat, berde koloria. Hemen dena hola da batetik kuskusa, bestetik tofua eta txikitin parian dan postrian humusa. Purea eta menestra gaur artenekinik, berdurakin hainbeste txikitin parian baina gauz egin zeikenik. Humusa entrantia da dute erabaki, postri esan dut baino txikitiparian dan hori zeinek daki. Humusa entzun deta momentuan ala, pentsatu. Humusa entzun eta iruitu zait ala, sumo borrokalari txikitiparian baina bat sartu bihartzala. Eta maiak gainean zun granilo fina, nik pentsatzen dezala txikitiparian dama kuskusaz egina. Errezetarrekondok kontatutakoa, eta presentazioa txikitin parian baina arginan okua. Sentitu gera nola antxua balian, ensalada ateraz txikitiparian dan kriston oinalian. Eta sumatutzen dut zeo zer umela, uste dut kakolen bat txikitin parian baino tragatu detela. Hori nola atera nahi badezu jakin, igual xurga liteke txikitiparian dan satisfaierrakin. Bere gel eta guzti horrek oidu kontsola, hau aixa irtengo da txikitin parian baino mukile da jola. Hemengo humus masa, ta hemengo kuskus hauts, baino ez dezaun kritik hau txikitiparian dan modan dago zara.
Bainoa falla izan da kategorikua eta sukaldari etxikitin parian baino baute meritua. Eta holaxe bukatutzat emango ditugu bigarren errondako saio puntuagarriak. Boskatzeko boteria dezuenok lehenbailen boskatu, eta hemen txapelakin ibiliko dian nahi. Mesedez aurreaka bidali, botuak, eta alik eta azkarren izango gea zuekin. Ba honen bestez, hauek dia 2019 urteko kopla txapelketako buruz burukoa pasako ian bi bertzolaiak. Datozela! Eta Unai Mendizabal! Eta bide lagun izan ditugun gure lau musikariak ere zatozte ontzara, gure txalo bero honekin. Azkenengo errondako lehenengo proba puntuagarria. Kartzelan hasiko zeate, beraz bietako bat gure kartzela berezira bidaliko dugu. Eta bakoitzari, biloi, doinu bat jarriko dizuegu. Bai? Doinu bat eta horri buruz kantatu beharko duzue. Bai? Kanta horrek dioenari buruz. Beraz, altxabilok, eta iaz hartu genuen ohiturari jarraiki, harri paper guraizeo edo sarautzan esatean bezala, harri horri harrintzazue, ia zein di joan lehenbizi, kartzelara. Unai kartzelara, eta kantatzeko prest. Musika unkigarri izaten da denean, are unkigarriago baten bat falta denean. Kantu zaharran soinuak eragiten du hotza, hemen dago ta ez dago Jose Ripiauren ahotsa. Oroimena nola jasanta goza, biak batera ditu bere samina ta poza. Eta naiz joan zeran Inigo urrunaino, nun bizi zaitezke hobe zure kantuetan baino.
kanta, bide egiten hasiak, beste guztiok gara zuen gandik ikasiak. Eta ara jonzarra, kantuak ala dio, topa bat zure alde ta sekula ez adio. Unai Mendizabal. Bueno, Unai, gaia kanta baten bitartez emango dizugu, eta gero Jon Zarra doinuan abestu berko dituzu koplak. Ta hauxe da gaia. Beti presaka, presaka, inora existeko. Beti presaka, eta korrika, inora existeko. Ordularia beti neretzako kaltia, nere bertutia ez da inoiz puntualitatia. Behin reloju xahar bat nuen neure ganandu, ordu bete atzeatu, tala ere berandu. Etorri aurretik dutxa, garbitasuna traba, ez dakit nola iritsi, naizen garaiz afaitara. Hor dagon katxarrua, ona degu aldian, zintzarria jarrikot gure txeko sukaldian. Naizta amak gastatu, dun zuzentzen indarrik, unai puntual juan, baino aldiro alperrik. Apirilean zazpilean, hasi behar nun bizitzan, pronostikuan kontra, amazazpin jaio nintzan.
gaur parran da zegola, jakinun ta bazpare, propillo etorri naiz, ordularirik gabe. Etxerako presa pixkat, naiz badaukadan berez, bilarrera bakiko det, garaiz joan edota ez. Eta azkenengo rondako bigarren proba puntuagarria, hementxe, txokotik pasadigue, borda txoko leiotik bezala. Zatozte bilok, objektu hau izango da, librian, objektu honekin lotuta, kantatzeko gaia, 3 minutuan beti bezala. Ikusten baldin badezue, erdi jandakan bomboia, bioz formakoa da, justu, kasualidadia. Hoixe, dezue gaia. Bomboi kaja bat, erdiko bomboia, bioz formakoa. Ta doinua librian. Barkatu, akats larri bat, indet. Objektuak bazitun bi esaldi. Zuen etxeko armailuan, kaja horrek denbora darama. Ez bata eta ez bestia etzeate gozozaliak. Horrek zentzu gehiago daka. Zuen etxeko behien etxeko armailuan denbora damaki kaja honek. Ez bata eta ez bestia ez dia gozozaliak. Guk zenbat sensibilidade, bomboiak alperrik daude, nahiko gozo badegu guk kanpoko gozorik gabe, bomboiak alperrik daude. Eta probatzia plana, inork badu banan, kanpotik txokolatia, tabarrutik abeliana, probatzera bana. Ze ondo gabiltzan begitu, ze atrakzio zeziztu, gulizun gabiltza eta oiek lizunak janditu. Naiz eta data malguan, bomboiak datoz salduan, hotxetan ekarri zitun gure atiak aginalduan.
Gureak aginalduan, bomboiak dato salduan. Aizure atxaren hotxa, aizure atxaren hotxa, zeinen regalo hotza, bat bakarra geratzen da, ta ura justu bihotza. Bat bakarra geratzen da, ta ura justu bihotza. Ta kajanezin kabitua, kajanezin kabitua, bikuak dun meritua, ni gozua gorrotatu, ta hau diabetikua, ta hau diabetikua, bikuaren meritua. Ni naiz diabetikua, ni naiz diabetikua, horrek kalte betikua, hartzen hasi nitzanetik antimukolitikoa, antimukolitikoa, horrek kalte betikoa. Atzian du papeleta, atzian du papeleta, osagaita errezeta, putzu zolora eraman, veganuak dira eta, veganuak dira eta, osagaita errezeta. Dago betiko antzeko, dago betiko antzeko, kaja zarraia etxeko, ondo etorriko zaigu, oiai kulunkak entzeko, oiai kulunkak entzeko, dago betiko antzeko. Kabidan dauka aukera, kabidan dauka aukera, zertako oian barnera, hau biletez betetzia, aukeran asko zobeda, aukeran asko zobeda, zertako oian barnera. Ta hirugarren fasia bukatzeko libria nahituko ia Maialen daunai, beraz etorri. Holtza honen magala, holtza honen magala, argiaz beteta dala, zeinek zion zarauztarrak, seko pijuak zirala, seko pijuak zirala, holtza honen magala. Batzuk dute pijotalia, batzuk dute pijotalia, kalte edo abantalia. Lurra aulkia ta tente, hemen ere irumalia, hemen ere irumalia, batzuk dute abantalia. Abantaila horren pistak, abantaila horren pistak, etortzen dira turistak, zarautzek daukan honenak, Getari alderako bistak, Getari alderako bistak, etortzen dira turistak. Bista honena hori da, bista honena hori da, joaten ari naiz aitira. Hemen geinak bizi dira, Unai mendira begira,
Unai mendira begira, bista honena hori da. Ta beraz pista galtzia, ta beraz pista galtzia, udalak zegan antzia, ederki asko kostatu zait kotxia parkatzia, kotxia parkatzia, udalaren ganantzia. Baina esan behar bada dena, baina esan behar bada dena, Unai hain jipizarena. Hori ez da udalaren kulpa, baizik ta kotxearena. Baizik ta kotxearena, esan behar bada dena. Kotxe luze eta zabala, kotxe luze eta zabala, tamarren koloria ibala, hori entenditzen dunak eskua altxa dezala, eskua altxa dezala, marren koloria ibala. Proba puntuagarriak bukaturik, zuen arteko batzuk izango dezue aurtengo zintzarriduna aukeratzeko eskumena. Beraz, tajuz bozkatu eta lehen ekarri zuen botua txapeldune. Badegu bere itua, badegu zuek emandako bozkaren emaitza, baina hori jakiteko, zalantzaik gabe, garrantzitsua da gure atzeko aulkiak betetzia. Datozela gure bertsolaiak, banamanan. Igo berriro favorez, Maiane Txoperena. Sarai Robles. Gorka Maiz. Ane Peñagarikano. Asier Galartza. Onintza Enbeita. Julen Zulaika. Unai Mendizabal. Maialen Lujambio. Eta Agil Laburu. Zauain eskerrak eman berditugu. Eskerrak urtero bezala. Afari goxo-goxua preparatu dutenei, eutxe horrei konpartxakoai. Eskerrak urtero bezala festa uin libretatik mundu guztira zuzenian emititzatik Arraio Irratiai. Barra natzian oain arte egon dianai eta batez ere goizaldera arte egongo dianai. Eskerrak epaemaiko papera jasotzen ibili dian motxian bertso eskolakoai eta nola ez urtero munduko kartelik onena indun Odei Estebanei. Eskerrak saio hau danak grabatzen ibiltzeagatik Gorka Peñagarikanoi. Eskerrak gaztetxeko soinu teknikariai, zuek bai artistak. Hau elitzateko posible izango honen atzeko lantaldiai gabe beraz. Ue batekin, banamanan, Itziar! Ue! Txatxarro! Markel! Joseba! Amaia! Unai! Mantxi!
Eta bere Aitona Bonak ere hemen ditularik Ursua Martínez Maritxalar. Eskerrak Fernando Tolosai, oroigarriko argazkiatik, eta Xakela asamblea guztiai beti hain jator eta preste oteatikan. Akordau asamblea asteazkenetan dela, maiketan, hemen goian. Eta eskerrak, bihar bostetan hau dana garbitzea etorriko zeaten hoi. Eta batez ere zuei gaur zikintza etorri zeaten dan hoi. Zuek gabe festa hauetzen da ezer izango. Banan bersolaiak aurkeztu ditugu eta banan badeu oroigarri bat behientzat, baina hoien aurretik oroigarri bana badaukagu gure lau musikariantzat ere, beraz, banan partituko ditugu, lehen esan ditugu ordenian, azteko eta behin, Jordana Ochoa! Kortxi! Aratz! Ta Imanol! Ta beraz, guain bai! 13. Kopla txapelketako! Zintzarri nuduna da! Saioa bukatu aurretik, beste 9 bertsolarien agur banarekin jarraituko dugu. Maiane Txoperena! Penaz baina banoa azkar etxeruntz, bihar egin behar ditut ta fundamentuz, Zortzirun kilometro Espainian erru. Sarai Robles! Naiz lehenengo fasean joan zulora, zuentzat 1000 musu ta 100 lora, beti bueltauko nintzen putzu zulora. Gorka Maiz! Be
zintzarripe belardin zehar, dilindolonik gabe eingo donear, Maialen hartuko det ez pazu behar. Anepe! Eskerrak emateko merezi eran, oroitaraziz nola inbeardan egan, ta bertsoa zergatik maitatzen dedan. Asier, Galartza! Zera nahi nizueke adierazi, zueri esker pozik doa gaur hasi, zorionak grasi, ta koplarik onenak ez dirasi. Honintzen, beita! Dena ondo egiten du Maialenek, ta gaur soilik orraino leitu dezaket, beste guztiok asko maite zaituzte. Julen Zulaika! Berriro altxatzen eta berriz ibiltzen, putzu zulotan segi nahi det jolasten, segi dezagun esna eta amesten. Unai Mendizabal! Antolakuntzan denak puntarik punta, aupa putzu zulota, Maialen aupa, zuizateko bastante egin dezuta.
Agilaburu. Amargarren aulkian nengonta zera, uste baino lasaio nua etxera, biolinak begirik ez didatera. Eta guain bai, gure azken agurra eta zintzarri dunan agurra, Maialen Lujanbio! Gaiak eta txaloak musika hitza, koplari gazte eta helduen biltza, hau da berasmatzea bertsolaritza. Inora ez iristeko presaren joaz, Inigo gogoan ta gure gogoaz, poliki goaz baina joan bagoaz. Ta ametsen lapurrei azken harrika, libre nahi dugu herria, libre karrika, bizi dadila luze amets fabrika.